Gaur egunean erabiltzen diren hizkuntza europar guztiak bi talde nagusiren ondorio dira. Bi talde horiek, laku handiak balira bezala, kontinentearen azalera guztia betetzen dute. Gehienak hizkuntza indoeuroparren artekoak dira. Hizkuntza germanikoak esaterako. Alemana, ingelesa, daniera edo suediera. Hizkuntza helenikoak grezierarekin. Latinaren ondorengo diren erromanikoak. Espainiera, frantsesa, portugalera, italiera, oksitanera, katalanera, galegoa edo errumaniera. Hizkuntza eslaboak, errusiera, poloniera, txekiera, eslovakiera, esloveniera eta kroaziera. Baltikoko hizkuntzak, letoniera eta lituaniera. Albaniera eta armeniera ere bai. Hizkuntza zeltikoak, bretoiera, eskoziera, galesa, Irlandako gaelikoa, denek dute sorburu bera, indoeuroparra. Hizkuntza apur batzuk dira salbuespen, ungariera, estoniera, suomia eta laponiera beste batzuen artean. Hizkuntza fino-ugrioak deitzen direnen tartekoak dira. Bi familia handi hauek, indoeuroparrak eta fino-ugrioak estaltzen dute egungo azalera europar guztia, hainbeste jatorri desberdineko hizkuntzak biltzen dituen Kaukasoa kontutan hartzen ezpada jakina. Bada baina, aiderik ezagutzen etzaion hizkuntza bat, aipatutako bi talde handi hoietan inola ere sartzen ez dena. Geure hizkuntza da, euskara, Europako herri zahar garen euskaldunon mintzaira. Hementxe bizi gara mende eta mendeetan zehar, Kantauriko itsasbazterrean, Bizkaiko golkoan, gaur Espainia eta Frantziako estatuenak diren lurretan. Euskararen enigmak hizkuntzalari eta zientzilari ugari erakarri izan du historian zehar. Hoietako bat izan zen Humboldt ere. Nondik dator gure hizkuntza? Litekeen alda bakarrik eta isolaturik sortu eta garatu izana besterekin harremanik izan gabetan? Ala, desagertutako familia ezezagun bateko partaide da.